Musikibarriko laugarren programa eskuartean daukagu. Dakizun moduan, pandemia sasoian itxi berri izan genduan, baina gero zabalduala izan genduanean, Jota Fuego egon gara programatzen. Lan da lan, Getxotarrek programazio eukidagien eta kultur sortzailek eta artistek be jarduna egin alizateko. Badaukagu eskuartean, zer aurkituko dugu programa honetan? Jasaldiaren aurrerapen bat aurkitzea zezeze, bertoko eta inguruko programazio kulturalen aldeko apostua aurkituko dozue, kultura babesteko asmotan. Horretaz aparte be, Getxo Ekinezeko ekintza batzuk ikusten hasiko gara. Dakizuen moduan, Getxo Ekinez hainbat sektore eta kolektiboei babesteko proposamen bat da, programa oso bat daukagu. Berton, Getxo Ekinez programaren lehenengo pausu batzuk be ikusi ahal izango doguz. Zer da Getxo Ekinez? Dakizuen moduan, pandemia sasoi honetan, hainbat sektore eta kolektibo kaltetu agertu dira. Kasu honetan, kulturre sektoreari babesteko hainbat proposamen daukaguz programa honetan. Berton, ja hasiko gara gauza batzuk ikusten, adibidez, birprogramazio guztia. Pandemia sasoian, hainbat ekitaldi kantzelatu behar izan genduzan, baina gure konpromiso izan zen ez kantzelatu, birprogramatzea. Beraz, berton ikusiko doguz hainbat ekintza. Alandabe, beste deialdi batzuk atara genduzan, programazioa deialdia esaterako. Getxotar artistek eta hainbat kolektibo parte hartu dagien. Berton be, holango hainbat eta hainbat ekitaldi ikusi ahal izango doguz. Helburu hirukoitza daukagu programa honegaz. Alde batetik, Getxotarrek itzelesko programazio kulturala eukitea, kulturre sektorea babestea, eta azkenik Getxo be kulture referentea mantentzea izaten.